Urriak 15, Bilbo Euskalduna Jauregia eta Basque Industry 4.0 Euskal Industriaren Kongresu Nagusia gaur hemen. Eta gurekin Puntueus Fundazioko zuzendaria Josu Baliño. Kongresu garrantzitsua Euskal Industriaren zat, zer du Puntueusek gaur hemen eskaintzeko? Bueno, gaurkoa da Euskal Industriaren Kongresu Nagusia. Eta guretzat industria.eus domenioan egotea oso garrantzitsua da. Azkenean Puntueus domenioak Euskal Gizarte osoaren ispilu izan nahi du, eta euskal gizartea ezin da ulertu industriarik gabe. Orduan, garrantzitsua da industria, euskal industria, puntueus domeinuan egotea, behaien webguneak puntueus izatea. Batez ere, puntueus domeinua kalitate ziurtagiri bat delako euskal industriarentzat. Behaiek adieraziko dutelako puntueusaren bidartez, nongoak diren, euskal herrikoa diela, euskal komunitatearen parte diela, eta Euskal Herriak duen industriaren kalitate adierazgarri izango delako. Hau jakinda, gaurtik aurrera euskal enpresek zer egin behar dute puntueus domeinua euren webgunean hartu eta egokitzeko? Bueno, oso simplea da. Puntueus beste interneteko edozein domeinu bezalakoa. .com, .net, beste edozein bezala. Zer egin behar duten? Behaien web hornitzailearen gana jo edo erregistratzaile baten gana, eta eskatu, erregistratu, eskaera bideratu. Baino garrantzitsuena da, orain egitea komeni zaiela. Puntueus domeinu berria izatean, abiarazte aldian dago, eta zoren 18 baino lehen egiten dutenek, domeinua, behaien domeinu izena, babesteko aukera izango dute. Abenduaren 3 aurrea, edozeinek eskatu izango edozein domeinu. Orain aldiz, guk domeinu eskera guztia blokeatuko ditugu, eta fase honetan bai bermatu dezakegula norberari dagokion domeinu esbaituko zaiola. Garrantzitsua da beraz, enpresek orain egitea. Hiru arlo nagusi landu ditugu edo aipatu ditugu, industria batetik, hau da, enpresa mundua, internet edo teknologia bestetik, eta euskararena azkenik, nola uztartzen dira hiru arlo horiek? Euskararen etorkizunerako oso garrantzitsua da internet, eta egia da interneten euskarak presentzia oso ona daukala. Puntueusak adierazten du txapel oso bat, internetek euskarak duen presentziaren txapel osoa, eta hor, lehen esan bezala, industriak badu presentzia garrantzitsu bat. Euskal industria interneten dago, baino komeni dana da, edo komeni zaio, bai puntueuse, bai euskarari, eta bai industria berari ere, puntueus txapel horren babesean egotea. Lehen esan bezala, azkenian, puntueusak adierazten dulako enpresa hori nongoa dan, ze jatorrikoa dan, bere merkatuari zuzentzen zaio zein hizkuntzatan hitz egiten duen adieraziz, eta batez ere bere merkatuaren eta bere jatorriaren kalitatea adierazten duelako. Orduan, puntueus da gu guztiok bereizten gaituen interneteko txapela.